Ongi etorri Agakoren podcastaren bigarren denboraldi hontara. Barriro hemen gauz, Etxagen Neuraluen eta neu Luken. Oingo formatue momentu zantzeko izango da, formatue berbera izango da. Hasiera baten bizpairu notizia, azken astetako, notizia batzuk egarriko ditu hau, horren inguruen komentaixo batzukein. Gero gai zentral bat landu, eta bukaeran Agakoren notizia batzuk, informazio bat komentauko dugu. Gaurko strukturi hurrengo izango da, dituan bizpairu notizia horreik, Falangeren ekitaldi bat, Iñaki Etxabe eta German Agirreren erelketetatik 50 urte beteten diela, eta Marruekosen, azken astetako, azken egunetako protesten inguruko lanketie, horrein inguruko albiztie, bai. Gero kontestu ikusitza zen jan ikusio premiazko edala, Palestinian hausi segu betratetie geure kapazietatik eta geure lekutik, baina tratetie, eta ostera zabaten moduen, Agakoren azkenengo barri batzuk, kursu hasiera honen inguruko informazioa. Orduen gehiago luzatu barik, notiziekin sartuko gara. Zabaten moduen, la Falange Española de las Jons ditu da oin, olako batura batek, Hispanitatean egunean, urriak 12 bitxo izan, kontzentrazioa ditu dau, deialdi bat zabaldu dau. La Unidad de España ni se vota ni se negocia, lemapeien. Gonbita luzetute daia bertaratzeko, deitu da eragile ezberdinek eurrei aurritzeko deitze bai. Honekin ze gureko auke esatie, ikusitzek zeinan kontestue, hau da, fasismoaren eta ideia reakzionaren goraka baten aurrien hauzela, hori hemen komentatu baino gehiautan, eta la Falangeren diskursu ezeinan hauzi ezberdinen inguruen, guztiz reakzionario edala, diskurso klasista, diskurso machistak, espainolistak, euskaren aurkakuak, euskaldun aurkakuak zuzenien, eta bitxo izan izetiek, eta Hispanitatean egunen izetiek, ondo pentsatutako zehose da, eta bakigu ze helbururekin, provokazio helburuekin, konflikto helburuekin, eta bertan eukiko Falangeko jente bat, eta kalaina hortako jentie geurien egun hortan. Orduen, ikusitxe kontestu ezeinan, eta gainera geurera datozela, nik uste dut importanti dela eta bierrezko dela bertan aurreitie jente horrei. Bai, neuk uste dut hau dela, beste alde bat fasismoaren goraka honeina, baina ikusten da, asmuak daukiera, gutxinaka, saiakerak baino gehiagoten dituzte, baina Euskal Herri xaten zeratzeko, eta pixkat borroka atzera etortzeko por la Unidad de España Euskal Herrira. Falange Española edo talde fascistakin inbierdan bezala. Derrigorezko daukagu guk, langile klasetik eta ideia askatzaile batzuk ditugunenien, hauek bere edozein formatan datozela be, hauek borrokatzea. Sin más, puntualizazio txiki bat itxeko, fasismoa ez da konbatiruten parlamentuan bloke faltsu sozialdemokrata bat burrukatzen, baizik eta fasismoa kaleko egunerokotasuneko borrokan burrukatzen da, egunerokotasunean, baina olako egunek garrantzi daukie dielako forma batzuk, benetan kanpora begira esateko aquí está nuestra línea. Hau da, ez dutzu gutxi behar pasatzen eta etortzen basarie konfrontazio potente bat eukiko zue Euskal Herriko langileriaren partetik. Ez dutzu gutxiko, zuek gure zuen egiten Euskal Herrixan ezin, baina gurien, gutxienez, Vitorixa baldin bazatuze, konfrontazio zuzen eukiko zue. Eta kontu zibili, ona bakien eta zariela inoiz etoriko. Bakien da gainera badeztut datorri biko zaie, eta deskuidado eskero, ostera, aukiripiko zuen gainera kriminalizio kanpaina bat abiatzeko zebei hauren jutzuen jente horren guztiaren aurka. Orduen hori parlamentuan ideia argi dago eta gero beste da, zeunik urtengo die, postura batzuk, esan ez, etxaken bierre gure benirudi hori, etxaken bierre aurre, gelitzu etxien, eta jarri balkoietan ikurrinak eta bakian aldeko bandera batzuk.
hori, ideia horre aurka egin eta bertaratzeko deixe gube lusatzen dugu. Eta usteko jaten irudiaren falazia horrekin amaitzia, guk gure dugun irudisa hori bai da. Guk gure dugun irudisa da Euskal Herri borrokalari bat, eta langile klase tinko eta fasismoaren aurkako baten irudi hori emutia. Hau da, eurak datu zona, irudi hori lortzera, guk bai gure dugu irudi hori lortu. Hau da, Euskal Herrisa fasismoaren aurka tinko egongo danaren irudi hori. Eta ez bakarrik irudisa, baizik eta errealitatea bai, eta praktika politikoa. Hau da, fasismoa hemen ez da ongi etorria. Eta fasismoari beti egingo dutzegu burruka aldogun forma guztietan. Eta fasismotik, fasismoaren beste adierazpen batera, geurien impactu onditzekin jabena historian zier, frankismo deritzen hori. Eta esabaten moduen, aurten 50 urte beteten die, Urrixen beteten die, Iñaki Etxabe eta Germán Agirre ere zituenetik batakan pasaren, eta ez die legutizon. Historizie eta gertakari honeik geure herrizen eta eskualdien orokorrien impacto sondiziokin jabe historikoki, 75 kristoneko impactu ekin jabien. Oñati baten, adibidez, sarekada edo dozenaka atxiloketa egun horreitzan, eta herrize bera Guardia Zibilak hartu ineuen adibidez. Kurioso da, baina hori urrian 12an akababian adibidez German bat, eta Izpaindaden egunien, eta Guardia Zibilaren patroiaren egun berberien akababien. Orduen honekin kontu ezberdinak, lehengue estatuaren, hau da frankismoaren, eta baita osteko transizioaren barnien dauen soziala gerra zikina egitu izen jako hori, hau gerra zikinaren beste adibide kol bat, gor kolpatu dela Euskal Jendartie, eta bere baitan dauen soziala, elkar lotute horiela da kapitalismoaren funtzionamendua eta gerra zikina. Gerra zikina bere ordenak kolokan jartzen dauen edo zeinen aurka, berute baino estremo horritxara, bere momentuen Euskal Herri zen, eta ondiokan pasaulizken egoera, emulizken egoera die, gerra zikinaren ideiena, forma ezberdinetan, tortura, eralketak, hemen hain zaun izan zen drogaren zarbidie. Nik uste dut kurso honetan zier nahiko presente dagoen soziala, urte muga deixente da, Frankoen eriotza behor daukogu. Orduen landuko dan gai bat izango da, eta tarte handitza baukiko dugu. Baina, urrian beteten dienez, gure dauen ekartie ona gai zebera. Neu, zimaz, honekin puntualizazio txiki bat itxiarren, eta gauzak argiztiarren, askotan olako gauzen inguruan itzaketen dugunean eguten da barrazua frankismoa dela. Baina ulertu behar dugu frankismoa bere garaien izan zala, estatu kapitalistak hartu zen forma konkretu bat, eta bai egisa da forma zapaltzaileagoa zaukela, esala gaur egun gazen sistema bezain demokrata esan edotenian ez dut esan justua, baizik eta termino demokratetan baliatzen dana, baina nik uste dut hemen garrantzitsua dela bi estatu forma hauen kontinuum hori zein dan ondo ulertzea. Hau da, frankismoa estatu kapitalistak Espainian hartu zuen momentu konkretu bateko forma da, eta trantsizioa ez da estatu kapitalista horren injustizien gaindipen bat, baizik eta horren jarraipen bat, eta horren itxurakeriazko demokratizazio bat, barniz demokrata batekin bustitako estatu forma bat bihurtu zen. Argi daukegu, frankismo garaiko jende zela da, funtzionarioak ezabien ondoriorik euki, bere postuetan jarraitzu zauen, eta hemen gertatu zan gauza bakari izan zen, frankismoa barniz demokrata batekin busti zala, eta boskatzeko eskubidea, eta gisa da, errepresioa eta zentzu batian pixkat lausotu zala, baina hemen garrantzitsuena da, estatu kapitalista kolokan jartzen dauen edozein forma politikoaren aurkako errepresioa existituko dala estatu kapitalista existitzen danean. Berdin dau frankismoa izan, edo itxurazko demokrazia bat izan. Hau da, errepresio politikoa existituko da, gerra zikina existituko da, estatu kapitalistak horren beharra daukenean. Frankismoaren bukarako garaietan argi ikusi izan horren beharra oso neiko garbi eta horren aplikazioa modu oso bortitzean, baina horrek ez dago esan gura, frankismoa amaitzu zanean, errepresio mekanismo horrek eta gerra zikina amaitzu zanik. Euskal Herrixan, adibidez, gerra zikin hori, demokrazian esango nauke inkluso bere goia jozauela, galen sorrerarekin, drogaren erabilerarekin gazterixia apaltzeko, etc.
Orduen, sin más, egoeraren gordintasunaren arabera, estatuaren partidik gordinago izango dela bebai, errepresinua, gerra zikina, estatu terrorismoa, ditzu gura modu. Honekin ez dut gure besta gaur egungo estatu espainolaren forma eta frankismoaren estatu espainolaren forma berdin du, ezitzuz delako ezberdintzasun batzuk, tradizio politikotik, nundi datorren gerra zibil batetik, etc., baina funtzioz eta izaeraz kontinuidade batekin jarraitzen daue bi estatu hauek, eta gure burruka ez dala izan behar bakarrik frankismoa mierda bat zala esanez, baizik eta gaur egungo estatu kapitalistaren aukako burruka bat eukitzia eta existirutia oso beharrezkoa da. Gehien bat, euren bizitza borroka forma horrein alde emun zauen horreik oroitzeko eta euren aldeko borroka bezala jarraitzeko bai. Ezkenien memorialismotik aldendu eta memoria ariketakein, memoria ariketek importantzia handitze daukie, baina ari beretik datorren zoze da, ari hori jarraitzu, eta horreitzu bentzatzen dugu, zapaldu onalde, ero zapaldu egiten diendanen memoria geurera ekarti importantiala, gaur egunaz lotuz, oinarte esan duzun dana halaxe modu horretan, eta geure egin behar bat gehiago badala memoriarik eta hau optika itautzaile batetik abiatzie. Guztiz. Beste erregimen baten inguruan ingo dugu berba, aipatu dugu, Marruekoseko azkenengo gertagarizek, egoeria da hainbat eta hainbat gazte langile kaleak hartzen da ditzela, milaka gazte, orokorrien gazti delako, edo gazte, Mohamed Sigarrenaren erregimenaren aurka mobilizatzen David, eta horren gaineko ZOSB gureko esati, Marruekos onduen da, beste egoera baten bizidi, ez da geure Europa Occidentaleko egoera berbera, baina, ni ustez importantia da, matxina da, ero errebuelta honen inguruko ZOSB aipatzi demendik. Marruekoseko egoerie, muturreko pobrezia, langabezia, korrupzio oso handize, ustelkeria oso handize dago estatuaren partetik, da burokraten partetik, lan informalaren tasa oso altu batzu bai, eta migrazio prozesu oso basatize jasete ditu Marruekosetik ona datozen gaztiek. Orduen egoera guzti horretan, polizia oso autoritarioa badaukie, armada oso gogor bat, kaleko egoera erligioa bultzatuta bebai nahiko krudela da, ero sinismen eta tabu asko badaz gizartien, gaztien gizartien erlazio soziala bebai die modukue die, eta orduen horretan sartzen duzu koktel baten, aztinu eskero, egun batetik bestera, batien gauzatzuk estandea eitzen daue. Bertan mobilizatzen dien gaztien ez dauko ideologia finkorik ero, esan digun, revuelta honek, ez dauko gidatuta alderdi ez mugimendu baten aldarripeien, ero horrik inork ez dauko men gidaritzan, nahiko espontano izaten dabil, baina aldarri orokorrak nahiko argi zedie. Ustelkeria estruktural horrekin bukaketie, osasungintza eta eskuntza, kalitatezko eskuntza eta osasungintza bat eukitzie, eta ontxe bertan daukien langabezi tasa horrekin bukatzie, eta gutxinaka bajetan fatie langabezi tasa bera. Gaur egun esango nauke langabezia tasa, edo gutxienez gaztien langabezia tasa 150 dauela, imaginatzen duzu ze suposatzen dauen horrek, 150 ez daukiela ingresurik euren bizitza aurrera atera izateko, eta, leku gehienetan gertatzen den bezala, gauzak tenso da, baina, estatuskoa apurtzen da, momentu baten zeo zer gestan deitzen da baina, eta jendeak kaliak hartzen da baina. Egon dia arrazoi batzuk, esan nauke, sortzi emakume izen diela, ez da egite, abortu kontu batekin ero eraiak, ero ez diela ondo tratau ekizen, ondo hartatu ekizen osasungintzan, osasungintzan partetik, gero 2030 mundialaren egoitza izango da, ero proiektu hor dau Marruekos izateko, horrek suposatzen dauen danakin bertako herrialdien bertako langile klasien dago, hori badazolako arrazoi, ez da egite, parez-parea zen arrazoi batzuk, begibiztaku edien batzuk, eta horrekin jabizen dena, egoera tensionetie eta estanda egin jau. Errepresio oso potentie jasoten dabile Marruekoseko langile klasie,
atxilotu, zauritu, eta erail batzu bada. Polizia ez naz atrebiruten kantitatea esaten, baina dakidana da protesten ondorixoz, poliziak hainbat gazte erail ditxula. Olako protestetan, eta imaginatzen zuen bezala, erailako hori ondorioz protestako goraka jundie, represio polizia lorren aurkako protestak bai bilakatuz. Bertako gazte langileek azerre dauz, antolatzen dabiz, kaldiek hartzen dabiz, gauzi zu emun gutxien, eta aurreko hamarkaetan erregimen krudel eta gogorronek ezarritxako mozal desberdinek, ero arau sozial desberdinekin apurtzen hasi die, eta ikusiko dugu zertan evoluzionatzen dagoen, baina ez gaitxu dentungo, baina gaure babesa bai kaldien da bien jente horren dako. Eta hemen aipatzia, izela gutxinaka hainbatetan aipatu dugun krisi kontekstu honek bere ondorixuak azaleratzen da bitzela. Krisi kontekstuaren inguruan hitz egiten dugunean ez dugu ez gabitz bakarrik Euskal Herriaren edo Europaren inguruan hitz egiten, baizik eta mundu mailako krisi egoera baten gazela. Eta horren ondorioz, Marruko zein gaur egun gertatzen da bitzien protestak, Indonesia neuen jala hilabete batzuk egon ziren protesta masiboak, etc. Ikusten da, gatazka garai baten sartuta gazela, ez bakarrik gatazka gulertuta Ukrainiako gerra eta Gazako genozidioa, baizik eta herrialde ezberdinetan langile klasea altxatzen dabiela gutxinaka, eta horregaitxik garrantzitsua benetan alternatiba politiko erreal bat eraikitzen jutia gaurdanik, geroz eta langile klasea geroz eta jodidoen garai horreitan, altxatzera doien momentu horreitan, norabide bat edo helmuga bat eukializateko, emunalizateko eta proiektu politiko erreal bat eukializateko. Aldi berien ahul eta babestua egoteko aurrera begira. Eta hori, nik uste dut garai konfliktibo baten astapenetan gazela eta garrantzitsua ala konektauta egotia mundu mailan leku ezberdinetan gertatzen dabitzien fenomeno ezberdinetatik, bertatik ikasteko emuten dien borroka prozesu ezberdin horrein esperientziak gurian jasoteko eta aldogunean bintzet kontributeko leku ezberdinetan emuten dabiltzien klase gatazka horreitatik. Gai zentralakin sartuko gara, Palestina, nola ez, ontxe bertan, ez da justo literalki zelan zen, baina Bertolt Brecht esateuen, olako garaietan, ez da izan, zubaitzen inguruen berbetie delitu edala. Ikusitxe, zein bizidugun egoera konfliktibo hau mundu mailan, edo zein lekutan dau. Egoera violento bat bizidugu, eta espadago herren inguruen berbetan, segurenik, pekatu berbie egizea, baina pekatarizik izango gitzen. 2 urte beteten die, gaur urria zazpitze da, gaur gabiz grabetan, ez da gigu, seguretan urtengo da, baina, grabetan gabitzen momentuetan 2 urte beteten die genozioaren, barriro genozioaren inguruen hasigitzen nien berbetan, ero barriro gizarteratzen da momentuen Palestinaren egoera, urrian zazpia da, 2 urte estanden honetik barriro, esan digun, eta, uste du importantia dela honen inguruen berbetia. Hemen garrantzitsua zelan aipatu zuen da, 2 urte pasau die berriro genozidioaren inguruan hitz egiten hasi dela. Hau da, genozidioa esan hasi, Palestinar resistentziak Israeleko kolonia ezberdinak atakau zituen momentutik, baizik eta genozidioa Nakba 1948an emuten da Nakba garaitik dator. Hau da, Israeleko estatu fiktizio hori sortzen dan momentuan Palestinar lurretan. 2 urte pasau die, esan dugu fetxa seinala horretatik, urriak 7, eta zenba gauza pasau die 2 urte hauetan. 70.000 pertsonatik gora erailituzte Franjako Gazan sionistek. Hau da, gutxi gora daukagun zifra bat, ezin duguna uneko unian esan ofizialak diela, beste 1000 faktore da, bagoz ezildan jendia, gaixotasun ezildan jendia, etc. Eta gaur egun Palestina hau, Gaza hau, bere muturreko egoera baten, eta bierrezkoa da, gaur inoiz baino gehiago, Palestinaren aldeko aldarrixak eta protestak munduan ziar lekudanetara edatzia.
Ezabaten bezala, laguntza humanitarioa blokeauta da guztiz Israelen partetik, Palestinarak goz eta gaixotasunez hiltzen dabiltze, eta gainera laguntza humanitarioko puntuak Israel erabiltzen dabil bertako biztanleria ondikan geixo kolpatzeko eta direktamente fusilatzeko janari eta medikamentu bila doion jende hau. Onjala esebe bai gertau da Sumun flotillaren evento hori, eundaka eta eundaka pertsonak erabaki zauen laguntza humanitarioa emuten Gazara bertara jutia, eta hor danok jakingo dugun bezala aurreko hastien Israelek flotilla bera baitu zauen urri internazionaletan gainera, beste lege internazional bat saltatuz, Israel espertua ja gaur egun lege internazionalak saltetan, eta zela da, flotilla bera baitu zauen, eta flotillako pertsona horreik repatriatzeko edo prozesua hasi zauen. Eta justo aste berberetan bebai, Trump eta Netanyahuren bakerako plana deritzen proposamen hori sortu da, maila gaineratu da, eta ultimatum bat bota dutzie Trumpek eta Netanyahuk Palestinar resistentziari, nahiz eta eurak beti jamás esan Palestinar resistentziari, esanez, puntu hauek onartu eskero, Gaza infernu bat bilakatuko dela. Ez bada gaur egun onartzen. Hori da, ez bada onartzen, Gaza infernu bat bilakatuko dela, eta infernu hori estatu batuek babestuta bihurtuko dela. Gaur egun ez balitz izango ja infernu bat. Sartuko gare gutxi gara era ipatzen zintzuk dien Trumpen eta Netanyahuren bakerako plan honen puntu garrantzitsuenak edo. Zer esaten dugu plan honek? Plan honek esaten duena da, Palestina resistentziak preso dituen kolono Israeldarrak askatu behar ditula ja Palestina resistentziak, eta horren ondorioz Israelek baituta dituzten 1.600 palestinarren askapena egingo dauela. Praktikan herri oso bat baitu dauken momentuen. Claro, berri oso bat baituta dauketu, eta supuestamente Israeldarrak dien territorio horritan eukiko dituzten milaka eta milaka eta milaka palestinarretatik bakarrik 1.600 askatuko dituzte. Proposamena 72 ordutan onartu eskero eta kolonoak askatzerakoan laguntza humanitarioaren sarrera ahalbidetuko dau zela Israelek. Beste exigentzia da Palestina resistentzia guztiz desarmatzia, eta hau dana gauzatzen bada, gobernu provisional bat sortuko dau estatu batuak Gazan bertan. Gobernu provisional horren agentiak zeintzuk izango die? Principios, agente apolitiko ezberdinez osatuta egongo dan gobernu bat izango da, eta teknokratak ezberdinak gidatutako gobernu bat izango da. Eta zeinak edukiko dau honen gidaritza? Como no, el Premio Nobel de la Paz Trump, eta zela da, Ingalaterrako lehen ministro oia izan zan Tony Blair izango die gobernu provisional honen gidaritza erungo dabien bi figurek. Eta azkenengo puntu bezala, beste hainbat puntu da, nik garrantzitsuenak uste ditudanak aipatu ditut, Fuerza Internacional de Estabilización deituriko indar polizial baten sorrera gauzatuko da Gaza barruan. Zer esan da honek? Praktikamente polizia yanki bat egongo dala Gazaren barruan politika kolonialak aurrera eruten jarraitzeko. Planak beste hainbat puntu ditu, nire gustauko jaten aipatzea, naiz eta hasiera batian esperantzak sortu alditxun plan bat izan, fartxa batian oinarrituteko plan bat da. Zergatik, agente sionistaren, hau da, estatu sionistaren nahien arabera sortuan plan bat dalako. Planak guztiz ignoratzen dugu Palestinarren nahia, Palestinarren borondatia, eta Gaza estatu batuen resort teknokratiko bat bihurtzera kondoenatuko dauen plan bat izango dala emuten dagoenek. Gainera, plana mehatxuz beteta dauen plan bat da. Hau da, aurkezten duzu plan bat, praktikamente Palestinan resistentziak ezin dauena ez estatu, ez daukena aukerak ez estatzeko, ezagatxik plan hau onartu ezean, laguntza humanitarioa blokeatuta jarraituko zauen, zer esan nahi dago horrek, urrengo hilabetietan, milaka eta milaka eta milaka palestinar geisha hau kondenatuko ziela eriotzara. Eta aparte,
onartu ezean gaza infernu bat bihurtuko dala esaten da hau Trumpek eta Netanyahuk. Israelen gazaren destrukzio totalera bidian gainera estatu batuaren onarpena eta laguntza osoa jasoko dauela. Orduan, prácticamente plan honek esaten dauena da. Si no aceptáis lo que yo os estoy proponiendo, os vamos a exterminar. Hemen ikusten dau, plan honek bere oinarrian fartxa bat suposatzen dauela, direktamente esaten dauelako. Ez gozu onartzen, akadu bizaitxu egu danoi. Orduan, argi geratzen dena da plan honek ez daukela helburutzat gazatiarren edo palestinarren ongizatia, eta gutxi hau palestinar estatu baten sorrera. Izan ere, Netanyahuk guztiz argu izauen, ez hauela inundik inora ere onartuko palestinar estatu posible bat sortzeko planik. Sin más, ja plan honen aipamenakin bukatzeko edo, oin ja lehiabete batzuk Trumpek esan zauen, Gaza toki ideal bat zala, luxurko resortak eta oporretan juteko hotelak eta sortzeko. Zergatik eguraldi hona itzen zauelako eta ondartza daukelako. Orduen, honen ondorioz irudikatu geike zein dan benetan errealki Trumpek eta Netanyahuk Gazarako daukien plana. Palestinaren okupazioan eta Palestinaren daukako violentzian jarraitzen edo izakontzen jarraitzuko den plan bat makillaje bakezale eta diplomatiko baten peian jongo dana. Kanpotik diseinatutako plan politiko eta ekonomiko baten gidaritzapean praktikamente, eta itxura dauken behintzet espekulazio inmobiliariorako planifikatuta egongo dan gobernu bat izango dan. Nun seguruenik gazatiarrak lan indar berkearen figura hori beteko dauen, hau da, gazatiarrak esklabu izatera kondenatuko dituzten Dubai bezalako Gaza bat sortzeko eta espekulazio ekonomikorako zentro bihurtuko dan espazio terreno bat sortzera begira edo. Orduen, esan nahi duguna da. Honek, seguruenik, plan honek genozidioan eta palestinaren desagerpenean sakontzen jarraitzuko dau, baina tamales, hemendik aurrera isilpian edo gutxi hau komentatuko dan genozidio bat izaten jarraitzuko dau. Agian, ez die eguneroko tasunean inbeste bomba, inbeste hildako egongo, baina gutxinaka palestinaren desagerpenean jarraitzuko dauen plan bat aseguratu nahi dauen Trumpek eta Netanyahuk. Eta guzti honen aurrien, alderdi politiko instituzional desberdinek zesaten daue. Zein ja postura. Gutxinaka fango gara botaten. Ayusok, adibidez, palestinaldeko protestak eta palestinar resistentzia, palestinar herria bera, palestinar resistentzia bera, kriminalizatu behin jau, behin jabarri da azkenengo aztietan. Flotillaren kontu honekin, are gehiago. Flotillan baitutako ez, gainera, barren jau, behin baina goizautan. Txipiak esan zauen algo de, bueno, ya jundie playara bainotxo bate hartzen eta ontxe bueltan datuz, en plan, deskojonetan flotillan jundan jende horrena. Anduezak, PSeko buruek, genozioa salatu dau, onjala gutxi zela monten dabe horreik, fiesta de la rosa, bueno, PSeko alderdi eguna izango zana, eta bertan hori, barriro bez salatu du genozioa, baina aldi berien Israelekin negozioa bultzatzen jarraiketan dau gobernuak eta akordioak egiten ditu. Hau da, bakearen inguruen berbetan daue, bakearen kontzepzio burgesa esan digun, ero goiku edana, dala, hori genoziorik ez, eta punto kasu honetan. PNV-rentzat adibidez, nahiko esanguratxu edan, deitxu danien olan lan ustea antzeko baturriaren 15 3 orduku eta bar, PNV-eri larrei, pentsetan jako 3 orduz, lan asfatie genozidio baten aurrien larrei. Hombre, zu pentsau zu, 3 ordu horreitan langiak lanez itxiarren, PNV-ko 100 eta 100 pertsona diru sarrera barik geratu bierdi. Ez dakitu, en vez de faktura 10 millones de euros ese día van a faktura rotxo, eta hori 8 milioi euro bakari fakturatzia genozidio bat salatzeko, ze hostia da. Eta gero ja azkenengue, Arnaldo Sarrak, Otegik,
Oteik esan da izen da, bi estatuen irten bidearen defensa irmo bat itzen da biola eurek, eta hori beti izen dela, holan, eta aldarritzat, banderatzat hori dara, bi estatuen irten bidea. Horren, ikusten dugu, bakotxa beri izaten da bela, baina danek postura nahiko antzeko daukiela batzuk, Palestinar herria gogorra kolpatzen da, eta beste batzuk, naizta esaten da bienak emuten dauen defendiru itzen dagoela Palestina herria, bestie bezain esan dugu min bardinera ondize bitzen dagoela, ero gogorra kolpatzen dagoela ondiokan Palestina herria, eta resistentzia. Hori ze haitzik. Aipatu dugu, eta Otegi bezaten dau, bi estatuen konponbidea. Zer da bi estatuen konponbidea? Enbentzetan besteetan entzun dugun zehose azkenengo boladan. Israeleko estatua eta Palestinar estatua. Euren artien, batera garritxak, bizian existentzia batera garritxa izango balitz bezala saltzen dan teoria ero ideia bat da. Ideia bat, bere momentuen, onjala urte asko, Palestinar resistentzia lehen bizikoz eta gero ostera besteleko batzudan ja, alde batera etxitzen teoria alako. Esaten dugu, ez da hola balizio. Zaitzik ez da balizio. Israelen proiektu alako expansionista. Gutxinaka, Palestinar lurrak okupatuz eta ondorioz Palestinarrak eta Palestina bera desagerazteko prozesu luze bat da. Eta hori ikusten dugu, nak badauko goinarritzat, baina sionismoaren proiektu eta ideiak askoz lehen autiatuen zozera, eta gutxinaka ondo pentsautako prozesu bat izen da hau. Palestinako estatuero, Palestina bera biziko bada izango da Israel hilda dagoelako, ero Israel zuntxituta egongo dalako. Hemen emoten da, onena kontzientean politika internazional bakarra Netanyahu bera dala, bere adierazpenekin esaten da belako. No puede existir una Israel libre si existe un Estado de Palestina. Evidentemente, Palestinar herria existitzen den bitxartean, Palestinar erresistentzia bat existitzen den bitxartean, Israelen politiken aurka alabiarrez jun bier da Palestinar resistentzia hori. Segatik, Israelen existentzia bera dalako Palestinar lur okupatuaren dependiente. Israel existiruko da Palestinar lurrak kolonizatzearen ondorioz. Guk ezin dugu lertu eta ja, juten bagare, 77ko Osloko itunian jarri zan mugetara, etc. Berdin dutzo, territorio horrik Palestina hasien, 48an Palestinoik entzen jakie euren lurrak eta muten jakie entitate zionista bat de gratis. Eta horri ulertu bier dugu, hasiera batetik Israelen proiektu kolonial bat dala, eta Israel aingo zera, necesita tanto poder, eta euren proiektu politikoak helburutzat baldin badaukela Gran Israel berak derrigorrez hartu bier dau, geroz eta territorio palestinar gehiago bere existentzia justifikatzen jun alizateko. Orduen, Palestina izango da, Israel ez bada. Eta Israel existitzen da bitxartean, Palestina desagerpenerako arriskuan egongo da. Eta hori argi dauke Netanyahuk berak, orduan, ze hostiaz gabitzu, bi estatuen defentsa hori itzen, mundu danak dakenean edo gutxienez, historia analizatzen eta egoera analizatzen jartzen den edozein pertsona konturatu aldanean, ezinezkoa ala bi estatuen arteko bake hori. Estatu bat beste estatuaren gainean eraikita dagoelako, territorialki, politikoki eta zentzudan. Batan existentzia besti bukatzen dago eta kontrara. Orduen, Palestina gure badugu, Israel zuntxituen bideko da. Eta bi estatua gure baitzugu, gure postura bakezale eta konplize postura oso argi bada. Hori da. Eta hemen garantzitsua hitz egiten dugunean Israelen desegitearen inguruan, ez dugu ez gabiz hitz egiten bertako pertsonen inguruan, baizik eta instituzio politikoaren inguruan. Israelek osatuta dauken instituzio konglomeratu guzti hori, polizia, estatua, funtzionarioak, estatuko funtzionarioak, etc. horrek proiektu politiko kolonial bati erantzuten dutze. Orduan, horrekin apurtu inbida, eta sortu behar dana da, Palestinar estatu aske bat territorio guztixan egongo dana, eta bertan, hartuko dien eurrixak, bakoitzaren erlijioa respetutuko dauena, etc. Baina, hori dana, instituzio guzti horrek danak Palestina aske baten peian egon biardi, eta ez Israel baten peian. Israelek beti kondenauko dauelako Palestina herria genozidiora eta desagerpenera. Orduen, postura guztiz bakezala eta konplizia dela harri gelditzu da, parlamentuko zirku horretan eskerretik eskumara jasarten dien danek
modu baten edo bestien, baina postura konplize bat dauki. Eta hori argitzi bida. Otegin adierazpenak, Ayusun adierazpenak, Anduezarenak, Estebanenak, gurana. Dane dauki postura konplize bat. Naizta gero herriko plazan agertu. Horrek bardin dut. Neri eben, aipatzea guztoko jaten askotan, eskerreko alderdixeko batez erabiltzen dauen argumentu euren bi estatuen soluzio hau justifikatzeko da, Hamasek bere garaian bi estatuen proposamena defendiru zauela, etcétera, etcétera, etcétera. Eta hori gauza bada, Palestina erresistentziak taktikoki zer erabakitzen dauen momentuko egoera kontutan eukitza. Zilegi izan leike, bi estatuen, zilegi izan leike nik ez dut esango, hori Palestina erresistentziak erabakiko dau, momentu puntual bakoitzean ze erabaki taktiko hartu, eta erabaki taktiko bat izan leike momentuan bi estatuen proposamena onartzia. Baina guk, gure tokitik, enbierdogun lana da lan kultural bat, lan ideologiko bat jendiarekin, eta lan ideologiko horretan oso garrantzitsua da puntualizatzia, Palestinaren askatasuna nundik etorriko dan, eta fartxetatik alde batera kokatzia. Guk ez dugu modu taktiko horretan jokatu behar. Guk enbierdoguna da jendiarekin lan ideologiko bat. Eta lan ideologiko itzen dugun momentuan, garrantzitsua da errotiko konponbide bat posibilitatu aldauen proiektua bultzatzia. Eta hemendik lan ideologikotik itzen badugu, zilegiztatzen badugu Israelen existentzia bera, finien gabitzen aditzen da Palestina bera kondenatu desagerpenera. Orduan, lan ideologikoaren inguruan gabitzen aditzen, garrantzitsua lan ideologiko horren bitxartez, mundu mailako langileria da nari konbentzirutia, Palestina azke bat existirual izateko Israelen desagerpenaren bitxartez etorri behar da. Más allá de las jugadas tácticas que puede hacer la resistencia palestina, que será legítimo erabaki behar da bielako momentu puntual bakoitzean, zein dan Palestina herriarentzako egokixera. Baina lan ideologiko itxerako orduan garrantzitsua da errotiko arazo horrei erantzuna emun eta benetan erreala izan daiteken proiektu politiko baterantz begira lan eitxia. Horretik, postura guztenen aurrian, gure posturia Israel zuntxitu Palestina eskatu, eta aipatu esun hortatik jarraituz, gora Palestina resistentziaren babes totala. Zeraitzi eta zetako. Palestina resistentzia babesti bierrezkue da, izan be, Palestina resistentziarei esker, eta ez bakarrik enjaku kontuen hartuta, baizik eta Palestina resistentzia marketan dagoelako bidie. Palestina resistentziari esker, ingaike berroa Palestinaren inguruan. Palestinaren zehose galdiketan bada, adierazpenen bat, guri sozaietan bajagu, hortarako da. Horra itxi, Palestina resistentzia da hori marketan dagoena, hori markau dagoena, eta jarretxu dagoena marketan. Eta, gainera, defensa bera, defensa da, nahiz eta ofensiban bihurtu entzuan, defensa bera guztizia delako, Palestina herria zapaldu dagoelako. Eta gure markeko diturago denporak, eta moduak. Zapaldu horrek dauko eskubide totala, zilegiztasun osue, bere zapaltzearen aurka joteko edozin modutan. Eta Palestina resistentzia eta herria horren adibide argi bada, eta horrela itxi badaztuen bidugu. Badaztu bidugu hauzi honetan importantia delako, baina badaztu bidugu bai, gaineen jarteko ideia hori dala. Defensarako, ofensibarako, finen defensa da, horren zilegiztasuna geure kasuetan, edozein kasutan. Poliziaren aurrien, ero nazio zapaldu bezala Euskal Herriak, edo zapaldu horok defensarako, eta hori hainbeste kritika, hainbestetan zalantzan jartzen da momentu honetan, violentzen erabilera, erantzun egoki badan, ero ez violentoki erantzutie injustizien eta zapalkuntzen aurrien, kasu nebe balitxo bidau, ideia hori trasladetako kalera, esanez, guzti zilegia da, eta momentu, balora biko da, ia biharrezkudan ero ez. Eta askotan, jendeak esaten da benean, eske jamás bai pasa bintzan urriak zazpixan barbariadekin zitzun, nien azartuko zein zauen jamasek zehazkita zerrez, zehazki ez dakigulako, jamasekin zauen eta Palestinak erresistentziakin zauen askotan, jamás biharrian itzegin behar dugu Palestina erresistentziaren inguruan, ez da bakari jamás. Palestina erresistentziak urriaren zazpian izauena zan, Palestina kolonizatzen amarkadaz eta amarkadaz dabien Israelgo estatu terroristari eraso batin Palestinar lur kolonizatuetan. Hau da, inzauen azan
Israelek modu injusto batian hartu ditun lurrak berriro be eskuratzeko saiakera bat. Gutxien eskolpe bat esanez, ez flipamen beste Israel guk erantzuteko gaitasuna daukegu. Gero dakigu zer etorrian horren ondoren. Baina, esan egotena da, ez dozu ukibihar zilegitasuna violentziaren erabileraren bitartez, evidentemente, injustuki kendu dutzuen territorio batzun aldarrikapen eitzeko, nora goietz. Eta askotan, sartzen garen, eske jamasekin barbaridade batzukin zitsun. En un contexto donde decenas de miles de niños palestinos han sido asesinados, hostia, de mirárselo, porque evidentemente olako konflikto horretan gauza ezberdinak gertatu leizkie, baina posizio firme bat eduki behar dugu Palestinar resistentziak dauken ziegitasunari dagokionez. Eta azten bagare hitz egiten, gauzak gaizkin zien, 70.000 eraildakoz jabit hitz egiten, gauzak gaizkin zien, gauzak inin bihar die. Eta gero beste gauza bada, hori beste gai kontu batutan sartzia, baina garrantzitsua da, enbez legitimar Palestina erresistentziari gure apoio osua emun eta zilegiztatu eurak azken hamarkadetan indituzten lan danak izan be, ez bazak izango euren borrokagatik gaur egun Palestina bera esan existiruko eta ez ginen Palestinaren inguruen hitz egiten egongo. Orduen, mendaldeko gobernu eta instituzio gehienek esaten daubienan kontrara Palestinar resistentzia kriminalizatuz, gure egin beharra da Palestinar resistentzia babestu, elkartasuna adierazi eta aldogun enean kanpotik laguntza bermatu. Izan Israelgo proiektuak boikoteaztuz, izan Israelekin harremanak dituzten instituzioak salatuz eta euren harremana etetia exigituz, etc. Guk hemen aldoguin Palestinar resistentziare laguntzeko borroka bat. Eta horregatik behartasuna daukegu Palestinari langilearen aldogun enean bentzet borrokatzeko. La vuelta adibide, la vuelta udan pasau da, gondioan zara ona etorri, baina oin hemen gauzela la vuelta nik onduen hartuko nauke, ikusi da, zelan Israel bera zalantzan jartzen den, la vuelta zuen zier eta gaizen bat Bilboko irudizek oso potentie die. Zango gero Madrid bukaketan da, ez da bukaketan. Nik uste dute kulturalki gauzak zalantzan jarti hori dala. Dala, karrera bat, evento deportibo bat galdiketan dozu, Israelen parte hartzi hor dagoelako, eta ez talako permisibli. Guztiz, eta ikusi nuiz hasi San Pedro Sánchez eta Espainiako gobernua, komila tartian neurri batzuk hartzen Palestinaren alde. Ikusi zabailean, Espainiar herriaren gehiengo handi bat mobilizatu zala Israeleko estatu genozidaren kontra eta Palestinar herriaren alde, eta hori ikusi zaben gobernuak presinopeian biharrezko zaukela Palestinaren aldeko keinu batzuk itxeko. Neizta, esango dugun, aurpegi zurik eta moduko bat izan zan, segero errealki, negozioak itxen eta jarraitu zauen. Ontxe flotillara munduan ligoten, esango dontxe, untzidia, esango da, subirse el barco, a flotillara munduan ligoten, esango da, horrekuin San Mamesen, Palestinar koloriekin apaindu zan estadio zue, agarreta abar, azide Europako estatu ezberdinek onartzen Palestina bera, eta, baina, hori izango da, hain kontestu ebera da, presiño kontestu baten ondorioz, agintari batzuk, ero instituzio hain importante batzuk, hasi den horri batzuk hartzen. Eta hori txaletzeko da, mundu mailako langile klasearen presiñoaren ondorioz lortu da instituzio jakin batzuk presionatzea neikua Israel jodiruteko diplomatikoki, komertzialki, etc. Leku batzutan erabaki da komertzialki gauza batzuk etetia, beste leku batzutan gauza danako etetia, beste gauza batzutan erlazio diplomatikoak amaitzia, adibidez Petro Kolombian Israeleko diplomatiko danak kanporatu ditu. Forma ezberdina die, gobernu bakoitzak modu txiki batian injabe, forma ezberdina die Israel bera presionatzeko eta Palestina resistentziaren aldeko pausuak emuteko. Eta hori, horren aitortza ez dutzagu emun bihar tokian tokiko gobernuari, baizik eta kalien egunerokotasunean antolatzen da bien langile klase horrei, posibilitatu dauelako presioaren ondorioz gobernuak gauza gutxi batzuk itxia. Eta aparte, langile klaseak tokian tokindako boikot dana, adibidez, Italian injako grebak edo Italiako zela da,
Astillo ezberdinak hartutako erabakisa flotilla izeo gertau eskero no va a llegar ni un puto clavo a Israel. Die forma ezberdinak langile klaseak ditsunak Israelgo estatua presionatzeko eta mendebaldeko estatu konplize danak baik presionatzeko. Ez da egoera bardine, baina onjala 50 urte Euskal Herri zen txiki eta egi fusilatu izen bizinien eta frapeko irukide baitze, Europa osoko langile klasia antolatu zen, Espainiar konsulatuak seinalatu, Espainiako marka ezberdinek eta enpresak seinalatuz estrangeruen, eta presino inebien, fusilamendu horrik geldiketako, etzan lortu, baina, Burgosko auzian adibidez, prozesuan, presino mekanismoekin lortu zen. Claro, eta igual presino mekanismo horrek existiru ez bazien, 5 biharrian 15 pertsona izango zen fusilatuak. Esan egot, hemen demostratzen da benetan guk askotan esaten dugunean internazionalismo proletarioaren garrantzia, hemen ikusten da, herri batek bere txikitasunean ez da eukiko armanikuak bere estatu kapitalistaren aurka juteko bera bakarrik. Hortarako bihar dauena da mundu mailako langile klase danaren apoiua. Apoiua zentzuan, eta tokian toki edo garai bakoitzean hartuko dagokion forma. Baina ikusten da, Palestina herria bera bakarrik egongo balitz eta espazan existu dugu mundu mailako elkartasun bultzadarik, seguruenik gaur egun hildakoak asko ez gehiago izango ziren Israelek ezabela eukiko ez da buruan Gaza anikilau arte atakia geratzia, etc. Hau da, mundu mailako langile klasearen elkartasuna, eta ez bakarrik elkartasuna baizik eta antolakuntza komuna, oso garrantzitsua da langile klaseak helburu komun batzuk atera nahi baditzu. Gure txikitasunean, bakoitza bere naziotik, askapena lortzia askotan oso zera dalako eta derrigorrezko daukagulako, danoko batera antolatu eta etxai komunaren edo auzi komunaren alde jorratzea. Eta akorda hau, ondiokan, gure txikitasunetik, Euskal Herri zen, eta Debagoienan, eta Mondrauen ondiokan bazela harremanak Israelekin. KAF, Ikerlan, MU, HU, hori, zeu ebe gozaitxe flotillara eta moztu harremana bestela, gauza asko moztu lehizke hemen bestela. Eta hori, garrantzitsua da, gure lana hemen Euskal Herrixan izan bida, Euskal Herrixan ditzugun enpresa eta instituzio ezberdinak seinalatzia, Israelekin harremana daukien enpresa eta instituzio ezberdinak seinalatzia, boikotziatzia eta aldogun enian kolpatzia. Obligatzeko, berriro jende horrei, euren borondate ezaren aurrean, Israelekin harremanak apurtzeko eta gutxinaka, Palestina herriari laguntzen jarraitu alizateko. Bale, eta, gai hona azbukatute, ikasturte hasierakin eragakoren barri batzukin sartu gara. Kursua hasi dugu, Maritxo gune pasau da, hartu du lurra, baina hori, kursua hasi da, hasi beste ikesteen, gaztetxeko eskaintza ezberdina hasi, kultur ostegunak martxan daz, eguenero eskaintza zabal kultural bat egiko zuen gaztetxien, pintxo bote batzu egin genitxun. Momentu, moztu inbetzu, zorionak emuteko kulturrei jaso dabielako Maritxutako enbudua, orduen ikusten da zelako lan ona itxen dauen kulturrek herrixantzat, Maritxutako jai komisioak onartu zela. Maritxuk berak onartu zela, benetan zelako garantzia dauken herrixen itxen dauen lan kultural hori. Ezkerik asko kultur. Hori, ere urriaren 25 gaztetxi Palestinan aldeko ekimen egun antzeko baten etxi izango da, aurrera urtengo da, kontzertu ezberdinera da, bariku hontan, ez da publiko dengo da, baina urriaren 10 gaztetxien kontzertuek egongo die, egon ziren. Eta hori, emetik aurrera barri gehiago fango gara, bai hemen, bai gaur esarietan, bai kalien, gaztetxiek aurten behuriko da belako bizize, eta hori,
Bai, eta hori esan bukatzeko, gustoko jaten animatzea munduan parte atzera gaztetxeak ikasturteotan itxen ditxun ekimen ezberdinetara, animatzera gaztetxera ekartzera proposamen ezberdinak, ikasturtean ziarrin aldienak, ixialdi eskaintzak, plan, dinamika politikoak, eskintza kulturalak bere osotasunien, eta adi egon, segur gure partez be, gauza desentekariko ditugu ikasturtean, eta atento egon, eta animau parte hartzera gaztetxetik antolatzen dugun edozein ekimenetan. Hori, Israel suntxitu, Palestina askatu, eta agora Palestina resistentzia. A ver, Peru, amaitxu. Eskerrik asko.